Nire ustez agian bertsolaritzak arabari, bueno, euskarari araban ekarri dion, ba, ez dakit, ekarpena edo, izan daiteke ba, hasi bat izan dela edo, osea, apenas euskaraz egiten ez den gune baten, beti behar da horri hasiera edo abia puntu bat esartzen duen zeo zer, ez da. Eta ba, arbola bati ba, hasi bat egiten dion bezala ze, eta bueno, hola laburren esateko nik izango nuke hori dela, ez da. Hola, euskara ba, arrotza den leku baten, ba, euskara utzez egiten duen gune bat sortzea. Eta hori ez berez hori garrantzitsua delako, baizik eta hori ba, gauza gehiago erin abia puntua izan daitekelako, ez da. Nik uste hori dela gehien bat garrantzitsuena. Nik aipatuko dut bertsolaritzak zer eman didan batez ere nire bizitzan euskarari zer eman dion. Ba, nik txikitan Gasteizen eduki nuen euskeraz bizitzeko eta ikasteko aukera, baina gero institutora joan da, ba, pixka eta apartatuta utzi genuen euskera, ba, nera bezaroan hor, eta institutuan bertan eduki genuen aukera laugarren mailan bertsolaritza eta hierra egiteko. Eta hor berriro hasi ginen, ba, euskerarekin ba, lotura handia zuen munduan sartu ginen, eta hor ba, benetan euskeraz bizitzeko aukera eduki dugu, ba, batez ere hori Gasteizen, ba, gure inguruan zaila den hori, ba, lagun artean euskeraz egiten dugun arren, beti euskeraz ba, zaila da egitea, eta hori ere ba, gure jendartea, gure inguruko lagunak mugitu izan ditu, eta gaur egun gehiago gabiltza hor sartuta, gure inguruko gazteak, lagunak, euskeraz bizitzen. Gero horretaz aparte ere, ba, bertsolaritzak euskera erakutsi digu. Ba, euskera, hainbestetan ba, aipatu den bezala, lagun arteko euskera eta euskera tekniko hori ere eskolatik kanpo ikasten dena. Adibidez, beti Gasteizen eta horrelako tokietan, ba, nahiko euskera teknikoan hitz egiten dugu eskolatik kanpo ere lagun artean eta horrela ba, ikastok aukera auki dugu naiz eta askotan zaila izan. Eta gutxi gora bera hori, eman dit niri euskerak, osea bertsolaritzak. Bueno, jardunaldien azkeneko zatiare ekingo diogu, mai inguruari. Xabik eta Andonik nahiko hitz egin dute eta orain hemen dauzkagu bi kide berri, guretzako igual hurbilagokoak izango direnak, eta aurkezpen txiki bat egingo diet biei, eta nik uste egokien izango dela beraiek astea, pixka bat aber bi hauek esan dutenaren kontrapuntua topatzen duten, edo zozer gehitzen dioten, edo ona ekartzen duten, edo bueno, ikuseko dugu. Eta gero ja, ireki egingo dugu eztabaida edo nahi duzuena. Bueno, Oian Eperea, bertsolaria, bikuñakoa, bikuñan bizi dena, baina gazteiztarra, eta Araban bertsolaritzak izan duen zabalkundeari buruz norbaitek zerbait badaki, bera da. Gasteizetik, lehen Andonik esan du, Gasteiz gune dela Araban betidanek izan dela, baina nunbaitetik zabaldu baldin bada bertsolaritza, zabaldu da eta Gasteizetik izan da, eta horretan Oian Epereak zerikusi handia izan du. Hezkuntza arautuan, bertso eskoletan, autobusetan, kotxean, bueno, alde guztietan. Nik uste alde horretatik ikuspegi interesgarria eskainiko digula. Eta Juan Mari Juaristi, bertsolaria ere bai, arabarra, berak ez du ezer esaten, osea que... Bertsolaria arabarra. Arabako bertsozer elkarteko lehendakaria izandakoa urtetan, eta aurten ospatzen dugun urte hurren on hau fruitu duen ibilbidea, ba, nahiko ondo ezagutzen duena. Orduan, bueno, bioi eskatuko dizuet, labur, bost minututan, hamar minututan, albaldin baduzu behintzat, pixka bat hauek esan dutenaren aritik tiraka, ba, gaurko mai inguruari hasiera ematea, eta gero, zuek ere, mai ingurua zesortako dira, eta nahi duzuna esan. Vale, norraziko da, Oiane? Venga, eman botoiari. Bueno, egia esan, entzundako guztiak entzunda gero, ba, zaila da
zerbait berria esatea eta bost minututan, ezta? Orduan, ba, pentsatu dut onena dela, ba, nire esperientzia partikular xume eta guztiz praktikoa kontutan hartuta burutapen batzuk botatzea. Eta, bai, kolonialista izan naiz, kolonialismoa ez baita bakarrik, ba, Gipuzkoa eta Bizkaitik etorritako jendeak egin duen zerbait, hiriburutik ere kolonialismoa egin dugu bertso eskolak bultzatzerako orduan, eta kolonialismo hori heldu da adibidez Aramaiora, heldu da Urkabustaitzera, berriz, hor zegoen Abel, baino beste ba, bultzadatxo bat edo eman diogu, eta ba, elkartetik, eta batez ere nik ustut bertso eskolekin liluratuta gauden ba, gazte batzuek, elkartearen baitatik, ba, sortu dugun uolde edo zarata izan dela prozesu hori. Arabako bertso eskolak mapan agertu dira, eta 11-12 hor daude, hor da hori da momentuetan dagoen kopurua, eta guztiz bat natoz, bat nator Xabirekin, ba, gauza bat dela taldetxo bat anekdotikoki sortu de, eta desagertu egiten dena, eta beste bat bertso eskola bat, ez? Bertso eskola batek gorputza behar duela bertso eskola izatera iristeko. Baina bertso eskola bat sortu nahi duzula zure buruari planteatzen diozunetik, bertso eskola hori benetan bertso eskola bilakatu arte pasa daitezke lasai asko 10 urte. Eta adibide bat izan daiteke Agurengo bertso eskola. Adibide bat, ba, buru gogorkeriaren adibide bat, ba, sortu behar genula hor bertso eskola bat, eta kostatu zaigula, ba, dezente. Baina, bueno, gaur egun, Agurainek eta Lautadak badaukate gorputza. Prozesua interesatzen zain neri, bertso eskola noiz izan zen, ez dakit argi esaten, tartean bi ume uki behar izan ditut, Eta nik uste dut, ba, bigarren ume eukin nuenean ja, beraien kabuz funtzionatzen hasi ziren eta orduntxe heldu zela bertso eskola horren heldutasuna. Eta oso bertso eskola berezia dela hizkuntza normalizazioaren ikuspegitik. Hor, guraso euskaltzaleak eta gazte hiperaktiboak dira bertso eskola horren funtza, ez? Beti pres daudenak, edo zertarako, eta sorkuntzarako zaletasuna daukatenak, batzuek etiketa ere jartzen diete lariak direla, ez dira bertsolariak, dira lariak, ez? Lariak, ba, musikalariak, bertsolariak, dantzariak, eta horrek laburbiltzen du, bintzat, bertako faunaren ezaugarria. Arabak, Arabako euskarak gazteak behar ditu, euskaldun aktiboak behar ditu, eta gazteek bertsoa behar dutela esango nuke, atrebituko nintzateke esatera. Ezagutu nuen nik horietako gazte bat, hemen presente dagoena, 18 urtekin, segurenik euskera suspenditzen zuen, eta ezen kapaz konversazio bat natural, zerbezatan euskera zeukitzeko nirekin. Zen kapaz. Bertso eskolan urte bat pasata gero bertso eskolako irakasle eta bertsolari da. Eta kapaz da komunikatzeko euskeraz. Nolait esateko, eskolan ikasitakoa ez dakit desantolatua edo erdoildua eukiko duten gazte askok buruan, batez ere erabilera ba, nahiko mugatua instituto garaian, eta guzti hori nola aktibatu, nola deserdo hildu, ba, batzutan bertso eskolak uste dut lagundu dezakela horretan. Eta ba, hori konkretuki aipatu nahi nuen. Eta 2000 aurre edo momentu honetan gutxi gora bera hezkuntza arautuan eskola ordutan bertsolaritza lantzen dauzkagu. Atzo egon nintzen Baldegobiako puntan, gobean, gaubean, ez, bersolaritza ematen eskola ordutan hango aur batzuei, Herribera Beitian ebai eta Langaritzen bebai, Mirandako ikasleak ere baditut, hor, ez, Mirandako ikasleak ere baditut, eta bertsoa da zerbait ez dagoena gazteleraz, ez dena existitzen gazteleraz.
zerbait desiragarria, divertigarria, desberdina, berria, euskararekiko bizipen atsegin bat, eta euskaraz kilikolo eta oso gaizki dabiltzen ikaslek ere aurkitzen dute bere modua ebaluatzeko ezinezkoa edo zaila den momentu batean, ez? Eskola horretan gertatzen den momentu magiko horretan. Eta haiek, orain 11-12 urte dituzte, eta ez dut esatenik gaubean bertso eskola bat sortu behar dugunik, ez? Baina bai uste dut, hemendik eta 10 urtera, esperientzia honek beraien barruan utziko duela oinarri bat, ongarri bat, eta denborak erakutsi digu orain 10 urte pasa diren honetan orain baditugulako ba eskolan bersolaritza landutako gazteak hor daukatenak azitxoa, ez? Azitxoa eta txastegin eta atera egiten da. Atera egiten da eta momentu honetan bertso eskoletan dauzkagun ikasletatik 150 prototipo horretako gazteak dira. Txast egin eta bertxotan hasten direnak. Eta hori da daukagun indarraren man ikuste dut oinarri nagusia. Eta gero konpartitzen dutela euskaltzaletasun sakon bat, pasio bat, elkarrekiko, bersoarekiko maitasun deskriba ezin bat, batzutan sentimendua dira, ez da erresa deskribatzen, futbolak ez du eragiten hori, ez du eragiten lagun arteko momentu hori, zeinetan importantena ez den irabaztea edo golak sartzea edo txapelketa, baizik eta momentu horretan konpartitzen dugun hizkuntzasko jolas hori. Eta hori da, ban ikuste dut, euskararen normalizazioari egin diezaiok egun ekarpenik handiena. Oasi txiki hoiek direla, momentu batean sumendi bihurtu daitezkenak inguruan dagoena errez. Eskerrik asko, Jane. Juan Mari, zure adita. Bueno, ba, kaixo guztioi. Bueno, ba, oian enentzat zaila bazan zehose berri esatea, ba, niretzat, ba. Baina, bueno, bertxotan bezala azken puntua da honena, eta nizaiatugu naiz nire ekarpena egiten, ez da? Horratik nao hemen azken agau itzaiteko, ez? Hori dago goratuko duzuena. Ez, bueno, pixkat egila esan, ba, eritu nahi zor ohar batzuk eta hartzen, eta nik uste dut nik esango dudan honetan, ba, Xabik aipatutako gauza batzuk, Andonik aipatutako gauza batzuk, hoiekin bat nator eta hoiek aipatuko ditut, nahi eta gaina pixka bat uztartzeko, eta pixka bat hoianek esan duenarekin ere ez dut gauza hola berririk esango. Pixka bai nire ikuspuntua, bai dela pixka gehiago zentratuko naiz nera bengan. Bertso eskolan ni neu ere hasi aurretik eta bar, bueno, nire abia puntua da instituto batian, ez da, hain zuzen ere Koldo Mitxelena institutuan, bueno, beste ikuspuntu bat ematen dizu. Gu 10 urtean edo izan ginen Gasteizko instituto dereduko bakarra. Esan daiteke autu hori egiten zuten gazte guztiak gurean zeudela. Zorionez, gaur egun, banik konta ditzaket 4 eta ikasbidearekin 5 institutu. Hortan ere, pixka bat, edapen bat gertatu da. Bueno, orduan, zer da pixkate, han ikusten zena, ba, hemen aipatu izan dana, Xabik ere aipatu du, ez da. Gazte askorentzat, bueno, ba, euskara izan da, ba, institutuan ikasi duten zerbait, edo behintzat ez zuten bizipen handirik, euskarari dagokionez, gero bere bizitzan, ez da. Orduan, hori beti izan da kezka iturri. Eta, bueno, ba, guk bakoitzak bere esperimentuak egin ditu, mundu, bueno, institutoetan, eskoletan, danetik egiten saiatu gara, estraeskolarrak, dantza taldeak, tekitixa ez, dagizer, gauza pila bat. Eta, bueno, alabearrez, Koldo Mitxelenen, ba, bertso tailer bat jarri zen martxan, eta ni hasi nintzen hori alabearrez ematen. Berez Xabirriko eman behar zuen, baina trasladatu egin zuten, eta, bueno, ba, santziaten, ba, zu, zara ustarra zehar guan zuk emango dezu. Ba, hombre,
Hori horrela entzun da, Andonik ulertuko du, esaten dizutenean hori, ba, ezin duzu ez, ez, esan. Zer, gau, hori neikoa da, ja, bertso irakasle izateko, Oiane dalekuko, ze, nik esan nion Oiane lagundu, ze nik ez dakit, zu bai, ze, niri lehenengo taldeko ikasle izan zinen. Bueno, ordun, zentratuz pizka bat, nik behintzat ze konklusio ateratzen dut, ez? Zergatik izan du arrakasta bertso tailer horrek eta gero gaina zubilana egin du, eskolarteko txapelketan parte hartu dute, gero bertso eskolati pasa dira, eta hori ari gara 16 urtean eman dut nik tailer hori, ezta. Eta esan behar dut gainera beti gauza oso importantea. 16 urte horietan protagonistak ikasleak izan dira, ez irakaslea. Hoiek egin dute, hoiek albidetu dute, bertso eskola, ez da, nolabait, tailer hori eta bertso zaletasun hori, atxikimendu hori beraiek erakutsi dute. Eta nik nola ikusten dut hori, eta saietuko naiz labur biltzen. Bueno, gaur egun gazteek daukatek kriston eskaintza. Garai batean, baino, handiagoa, ez da. Dela, ez dakit, musika taldea, bajerak, ez dakit, ez, dantza taldeago daude, kiroletan, ba, kirol, bueno, pila badao, teknologia berriak, interneta, bueno, kontu guztiak oso erakargarriak dira, gazteentzat. Baina zer ikusi dut nik, ba, bueno, bertsolaritza oso erakargarria gertatzen zaiela. Eta beste hori uko egin gabe, gaina normala da, bertsotan dabilen batek ere gero musika talde aukitzea edo pilotari izatea, baina bertsoa ez dute abandonatzen, nolabait heldu egiten diote hori. Zergatik, bueno, nerabeari begira, ez? Ze igual umentzat, ba, jolasa da, eta hainbat kontu, baina nerabeak badu kontu bat, eta da, adierazi egin nahi du. Bere adinean, gauzak esan nahi ditu, gurasoen menpe bizi izan da ordura arte, eta hor, ja, suelto dabil, da, gauzak esan nahi ditu. Eta bertsoa, Andonirekin lotuz, formato egokia da, bueno, gauzak esateko. Eta esate horretan, sormena dago, ez da? Eta sormena erakargarria da. Umeak oso sortzaile izaten dira, gero, bueno, badiru dio, badagoela, eta bizitzan aurrera egin ala, pixka eta abandonatu egiten dugu, edo pentsatzen dugu sortzea artisten kontua dela, eta bar, da, bueno, bertsoak pixka hori errikoi egiten du, ez? Edo zein bihur daiteke sortzaile eta giro hortan gustora egoten dira. Beste alde batetik, bueno, nerabea ere nortasuna egiten ari da, eta egia dena da, bueno, bertsoaren inguruan ibiltze horrek ematen dio bere nortasunari alako beste, ez dakit, beste bere nortasunaren parte edo egiten da hori, ez da? Lortzen du alako ez ospea, baina bai mikrofama bat, ba, bueno, gaztetxean dagoenen ez dakit zer, ba, berari deitzen diote eta bere kolegari, eta, bueno, nor izaten da, ez da? Eta gero beste alde batetik, ba, dal lantegi bat edo talde girokoa. Ez da solitarioa, novela bat idaztea solitarioa da, ez? Hau solidarioa da. Juten gea ez dakinoa, juten dia ez dakinoa, eta bueno, elkarri lagunduz, atako hietatik ateratzen dira. Eta gainera gero datoz, ba, txapelketak, sariketak, eta bueno, beti bakoitza dauka bere suporterra, bere kuadrilatxoa, eta mugitzen dira ere. Herri batera dijoaz, eta, bueno, bertso eskolak, aipatu duzu Leno Xabi hor, mapa, eta, bueno, ez dakit zen badiren, baina argi dago pixkat, eta zentzu honenean esakten dut, ez, baina Euskal Herrian bertso zarek arteak, bueno, baditu bere frankiziak, ez da, osea, zugutezea herri batea, eta hango bertso eskolarekin elkartzea, eta ematen du, bizitza guztian eontzarela ia beraiekin, ez, osea, ez dago, ezagutzen duzu behin momentuan da, ja, betiko eta ematen du, osea, ogun hori oso erakargarria da, sariketa bat erakunda, azkenean parranda egiten dute gazteek, hangoekin, gehi ez dakin ondik etorri direnekin, da, bueno, sekulako sarea lortzen da, eta, bueno, horrekin lotzen dute, ordun hor badago, autoelikatzen da, ez da, ze horrek plazerra dakar, sormena, norrizatea, kuadrilla, paganda, pizka gazteak eskatzen duena, ez da. Eta hor dun, bueno, plazer horrekin eta, ba, nik ikusten dut horrek baduela
behintzat nik ikusi dudana, ez, baduela engantxe bat. Gero egia da batzuk bertsolari bukatuko dute edo, ez, horrek ez dauka garrantzia hondirik, beste batzuk beste esparru batzuetara pasako dira, beste batzuk inguru marian ibiliko dira, baina, bueno, egia da jende asko pasa dela hortik. Eta pixka bat hemen lotuko dut Xabirekin bukatzeko, ez, eta Andonirekin. Batetik Xabik aipatu du iztun osoaren karneta. Eta beste alde batetik, Andonik aipatu du albo, nola esan duzu? Albo mesedea. Bueno, ba, biak ustartuz, egia dena da, eta pixka bat hoienek ere aipatu du, kase gertatzen da, horren ondorioz, ikasle horiek nik ikusi ditudan institutuan, ba, nola ala euskera bigarren, bueno, bigarren hezkuntza bat, o, pixka dezer oso dabiltzan horiek horrekin, ba, honen poderioz lortzen dute hizkuntza bizi izatea. Bizi egiten dute hizkuntza, ez da? Arnaz gunea horretik handeitzen zaio. Arnaz hartzeko gunea da. Eta bizitzeko arnaz hartu behar da. Eta hor, arnaz hartzen dute. Zuk aipatu duzu futbola, baina futbolean talde batean igual honen ardalduna da. Eta, jode, ez dugu, osea, ez dakit, ez dago bermatu euskerarena, hemen bai. Edo dantzatalde batean. Dantzatalde bateko giroa izan daiteke mistoa, ni zurekin euskeraz, baina denontzat erderaz, bi erdaldun direlako, baina jo, oso dantzari ona dira. Hemen ez dago hori. Orduan hemen, datorren guztia euskera dator, euskerara doa, eta horrek ahalbidetzen du, albomesede moduan edo, ba bueno, hizkuntza normalizatu egiten dute, baina plazerrez, pixka bat horrekin lotzen dut Xabirekin. Hau da, lehen hor zeukaten gauza bat, ez dakit erdi apendize edo bere ganatu nahian, bere egiten dutela esango nuke. Hori da nik nire esperientziatik ateratzen dudana. Uste dut gauza asko errepikatu ditu dela, baina pixka bat lotzeko nik ikusi dudanarekin. Baina importanteena, zuen galderak dira amai inguru honetan. Eta horrein da momentua. Ez dakit, bueno, aurretik Xabik edo Andonik zerbait gehitzeko, zekendu nik ez egingo duzu, eh? Ez, Xabik, Xabi bauzka galdera gaizto xamarrak beak egiteko, egin ditu lehen. Gogoraraziko dizkizue? Zortzitardiak dira, bederatzitan hemendik kanpo egon behar dugu, hori eta mar minutu dituzu erantzuteko. Azkar, bai. Bat, finean, baina, bueno, eta azken batean, bueno, bertsolaritzari ja, eta Arabako kasuan, eta zehazki Gasteizko kasuan gainera kontuan hartuta. Zergatik ez da inoiz Arabarrik heldu Euskal Herriko txapelketako finalera? Zergatik azken urteetan ez da sortu bertsolari hiriburukorik? Hiriburuetatik, Bilbotik, ez Gasteiztik, hola, eta esango didazue, bueno, bai, baina badago auta bestea ez ez. Esan diezazue dan hori, esan dizuet zehazki, hitzetik hortzera hilabetean behin ateratzeko modukoa. Zan bardu, bai? Hau da, bertsolari gisa identifikatuko dutena herri batean baino gehiagotan. Eta hirugarrena eta hori interesgarria iruditu, eta hori ere interesgarria iruditzen zaidalako, gaitasun gramatikalena eta hizkuntzaren kalitatearena. Oiongo umea eta Aramaioko umea. Eta Aramaioa aipatzen dut, badakizu asko maite duan herria da, baina hau da, euskaldun ederrak ateratzen direlako denak handik, nik ez dut ezagutzen bat errastenik, eta Oiongo euskaldun bat bere aleginean euskaldun du nahi duena, baina bere gabeziak dituenak oraindik izan inguruaren gatik, izan dela dalakoagatik. Nola ebaluatzen da, hoien bertso jarduna, eta euskararen normalizazioan zer saldu behar diegu bertsolaritzaren kasuan? Jo. Denbora. Bueno, zergatik ez den Arabarrik iritsi Euskal Herriko finalera, galdera kaptiosoa eta gaiztoa irutzait. Gaizki formulatua. Bai, esan didat. Ni lehenengo Euskal Herriko final batera iritsi nintzenean, Gasteiztar sentitzen nintzen. Baina ez omen du balio, ez du balio. Jo, Erasmusek. Baina gero ja txapela irabazin duan, eta orduan utzi joan, ez? Ja txapela irabazin eta orduan utzi joan. Txapela irabazin unienean Zarautzen entrenatu nintzen, baina lehenengo finalerako esan dizu, Txustanean entrenatuta joan nintzen. Zergatik ez, ba, bueno,
eliteari nolabait deitzatik puntaren puntari begira jarri aiz, Xabi, finalean 8 bakarri sartzen direlako Euskal Herrian adibidez, edo berdintzaitz finalerdietan 16 eta gaur egun bersolaritzak daukan mugimenduarekin Euskal Herrian 16 ez da ezer, eta 16en artean estatistikak apurtzen erresa da. Bestera galdetu dezagun, zergatik azken 8 finalistatan bi ziren bata Hendaiakoa eta beste Urruñakoa, iparraldean azken urteetan Araban baino berso mugimendu handiagorik egon ez denean. Kasualitateak zer ikusia daukan numeroak txikiak dienean. Bale, Andoniren erantzuna hori da. Orain nire erantzuna. Nire ustez ere erabili diren estrategia pedagogikoak oso ezberdinak izan dira iparraldean eta Araban. Iparraldean lehentasun bezala planteatu zen eliteko bertsolariak ateratzea. Eta lortu zen. Eta oso ondo egin zuten. Hori argi dago. Eta Araban ez dugu orain arte behintzat nik dakidala helburu hori jarri gure dokumentuetan. Iritsiko da behar bada eguna, baino konturatzen naiz, badela ere gauza bat barrutik atera behar dena. Eta Arabako gazte eta aurrei galdetu ezkero bertso eskolan sartzen diren egunean, ez gero aurrera begira basortzen dira bestelako helburu eta ambizioak. Baina sartzen diren egunean, neri galdezen baiazu, ni engainatuta jo nintzen lehenengo aldiz bertso eskolara. Osa, nik ez nekien ora ninduan. Eta juaristik engainatu zituen pilo bat, bebai. Orduan, gazteak ez zijoazen bertsolari izateko helburuarekin. Eta ez ginen helburu horrekin joan, pues nik uste dut oso gutxi uste dut Araban helburu horrekin joan direla. Manez ere engainatua izan zen. Gainera kaletik hartu eta bertso eskolara horrela hiletik eramandakoa. Orduan, oso ondo pasako duzue, bai, benetan, etorri, bai, benetan. Beste batzuk, bai, berdin. Eta etorri, eta oso ondo pasadute, eta egia da, eta gero, bueno, ba, pues igual, bertsolari izango naiz, herri mailakoa, neskarek esaten zuen bezala. Ba, pues venga, bai, eta ondo gustura, herri mailan, bertxotan, da zakize, ba, herri alde mailan, bueno, pues venga, kilometro gehiago ditugu, jungo gara, ah, ze ondo, bertso saio bat Zarautzen, ah, que marrón. Ah, ke marrone, bai, eh? Orduan, bueno, errealitatea hori da, eta nik uste dut, momentu honetan gure gaztek lehenesten dutela divertimentua leia, baina. Baina eten erantzuna. Hauei, kantxan batan badiago ez dira isilduko, bueno, orduan, aprobetxatu nahi dut, maingurua irekia dela esateko, eta, mesedez, ordakazua zafata galant bat. Orduan, arratsaldea luzea izan da, eta nik uste dut rekamaran gordeta galdera batzuk eta egongo direla, orduan, orain da momentua, eh? Bestela, hauek behatzen jarte. Juaristiren erantzuna? Ez, bueno, nik uste dut helburu abentzatazi eran bertso eskolan da, baina ez, hemen, leku guztietan diversioa eta bar dela, guain, nik gero ez dut baztertzen, ba, ez dakit, hemen, adin badutenak, ez dakit, gogua, goze, bertso gozea duten batzuk eta, bueno, igual alegin bat egin daiteke, ez dut ezaten finalean egoteko, baina bai, bueno, ba, parametroetan igotzeko edo, bueno, nor izateko, ez? Finala ez dut ikusten, ez dut ezaten finala, baina, bueno, hori ez da baztertu behar, eman ez? Eta datu bat erazteko eta kaso okerra izan litekena, baina nire burutazio bat da. Eta da, bai, egia da, estrategiak desberdinak izan direla iparraldean eta Araban, kasu honetan, eta iparraldean egia da, Carlos Aizpuruan bidez eta lehen etxizela, bersolari puntakoak lortzea. Baina egia da baita ere, orain puntako bersolari dien horiek, ama bost urterekin ja ez zirela euskera suspenditzen zutenetakoak, eh? Mm-hmm. Ziala, ikaragarri onak eta iparraldeko euskerazko hezkuntza sistemari ere jakina. Zor. Iparraldeko bertso eskola horietarako hautaketa proba egin zela esan liteke kasi. Baina nik soilik erantzteko, nik nire erantzuna uste dut Oianeren ildotik
doala nagusiki. Nik hemen deskubritu nuen bertsolaritza bizitzeko beste era bat ere badagoela. Beste herrialdeetan ere baduguna, ze gaur ez dakit non ze prentsatan irakurri dudan, nik esaten nuela bizkaitarrok bakarrik irabazi nahi dugula eta irabazteko asmoz jarduten dugula bertsotan, da ez da hori asmoa, ze gainera gero, ba, ez da inbeste emaitza. Baina ematen du horretarak bideratzen gaituztela neurri batean, da horregatik esaten nuenik kanona. Eta ematen du Euskal Herriko kanona eta Arabako kanona ez datozela bat. Eta orduan automatikoki Arabako hori izango dela periferia bat Euskal Herriarekiko. Ze azken batean, eta nik neuk ala sentitu izan dut. Nik neuk banekien, euskaldunan jo, Zarautzen, bertsozaio bat, eta marroia. Eta aldiz, niretzat lehenengo aldiz kanpora deitu nindutenean, edo Zarautzera joan nintzenean, puh, ze ona, ze kriston responsabilidadea, baina sekulako aukera, eta errepikatu ezkero izugarria, eta responsabilidade hori ez, aurrera egitekoa. Niri, uste dut hori dela egi, hori dela realitatea, baina horrek planteatzen didan arazoa da, dauden moduan utziko ditugu gauzak, ala Arabako kanonetik hartu beharko luke gehiago Euskal Herriak. Euskal Herrian hainbeste lehiara bideratu beharrean, ze, nik oso argi daukat, bide hori soilik egin daiteke erdalgunean, eh? Erdalgunetako bertsoskoletan. Ez dut irudikatzen Hendaiako bertsoskolan, nik neuk behintzat, euskara hobetzeko aitzakian eta alakoetan bertsoskolara joaten denik. Bueno, baina Hendai ere erdalgune da, eh? Bai, eta gainera kastellano. Oso, kastellano. Baina... bueno, nik aipatuko nuke, astu zaitza aipatu behar nuen. Ba, ez aipatu. Hori da, persoaren beste album esede bat, ez da memoria lantzeko. Bukaera, aztea. Pues astu zaizunez, aproveitzatuko dut kaldera bat, kaldera eskara bat egon dolakoan, atzean, Manuel. Hori da. Ez da zehazki galdera, baina, bueno, akaso galdera moduan formulatuko dut, bukaeran akaso. Zera, nik estrategiez eta ari zarete, nik ez dakit ze estrategia izan duen Arabako bertsozal elkartiak, baina fruitua eman dau, Araban sortu zen kuadrilla arteko txapelketa, eta nik olakorik ez dut ezagutu ez Bizkaian, ez Gipuzkoan gerora Nafarroan bai, eta neu hasiera baten kanpotik, iritzi berria naiz ni ona, baina sekulakoa izan zen. Lehenengo edizioa eta baita bigarrena ere, kuadrilla arteko txapelketa horrek itzelesko astindua emandota euskalgintza osoari Araban eta erakutsi dau ba iteko modu bat lankidetzan oinarritutakoa sinergia izango da gauza da hitza egokia baina asko zera lankidetza landu dau euskara elkarte asko mintzalaguna taldiak eskolak ez badira ere bertzotan aritzen diezen taldetxo hoiek eta niretzako erudugarria da hori. Zerrek karpen egin dion zera Arabako bertzozal elkartiak euskararen normalkuntzari, ba mugimendua eta jarduteko modu eredugarria. Uste dut hori gaurkoan ere esan behar dela, ezta? Daukazuen eztabaida hori ere ba bueno, batzuk Euskal Herriko kuadrilla txapelketa proposatuko dugu. Akaso? Ze onura ikusten diozu gaur egongo txapelketaren aldean? Barkatu, ze alde on? Ze alde on, edo ze albo mesedeago gaur egongo txapelketaren aldean? Begira, nola maitu galdera, dugune, galdera, galdera da, ondo da, errikoia gua, esatego, eta hoin galdera da, zer den errikoia, ba bueno, parte hartzailea gua, akaso, eta... ez individuala? Bueno, baita, hori oian eren erantzuna. Zera, desiragarria, akaso, planteatzen duzun hori, neuk ez du planteatu, baina esatu dena hori, Araban egin indala, gero Nafarroan eta antzerako formatua izarra dute, eta uste dut hori kontuan hartzeko dala. Oin galderaren bat planteatuko dizuet, edo ez? Bueno, bale. Hoxe duzu mezela, eh? Nik uste dut. Nik, bueno. Ez, bat. Izan dira, ez da holako esperientziak lehen ere. Laro eta bosgarren urtean Euskadi Irratiak antolatu zuen herri arteko txapelketa bat, taldeka, eta, bueno, ongi joan zen,
Gipuzkoako txapelketa izan ordez, herri arteko txapelketa izan zen 1989an ere, eta, bueno, nik uste dut, txapelketa, lehiaketa, taulakoetan beti gauza bat izan behar dela kontuan, eta da, funtzio hori badaukate, o ez, zein da momentuan momentuko funtzioa, ba, funtzioaren arabera egiten da egin behar dan bezala, eta uste dut, herri arteko, koadrilen arteko, txapelketa horiek badutela alde hon bat, eta da, zabalagoa izatean, parte hartzaile gehiu izatean, herri bakoitzak, koarrila bakoitzak, epaimaiko, gai jartzaile talde jarri behar izatean, askoz jende gehiago mugitzen dela, eta mugitzean aglutinatu egiten dela jende guzti hori. Eta nik uste, esperientzia kolektibo horiek beti positiboak izan diela. 1985 hasitaia. Bai, bueno, ni pixka bat, pare bat kontu, horren inguruan, ez? Hor, Gipuzkoan ere egintzen, taldeka, txapelketa bat, baina, bueno, nik egia esan, egia da mugitu zuela jende gehiago, baina igual bai izan zala, ez dakit, oiko txapelketa bat, baina ez individuala. Bale, orduan, hemen, bueno, beste dimensio bat hartu du, hain zuzen ere, elkarteak ere ezin duelako, ez dakit, hori dana bere gain hartu, eta orduan, nolabait horizontala izan da, da bueno, kantatzen ez dugunean, afaria prestatzen dugu, bueno, beste historia bat, ez? Hori alde batetik, ez? Baina bai gauza bat importantea, zuk aipatu duzu funtzioa, kontuz, Araban ez dugu inoiz erabaki bakarrik hori egitea, alderantziz baizik. Hau da, Araban ere ikusten dugu txapelketa individualak, eta behintzat nire iritzia hori da, behintzat gaur bizi, birtsolaritza bizi dugun parametrotan, txapelketa individualak, sekulako garrantzia du, ez? Arabako txapeldun bat izateak sekulako garrantzia du. Ta taldekoa dago hori elikatzeko, eta bez, hau da, hori nola, bueno, ez bakarrik horretarako, eh? Baina nahi dut esan, ba, bueno, bertsolari gehiago atera, dinamika bat sortu, baina aztu gabe hori ere badagoela, eta nola bait ziklo horiek eginez, ez? Bi urtean behin eginez, zera, hori behintzat hemen funtzio hori planteatu da, bai, zabaltzea, edatzea, sustatzea, baina elikatzea ere bestea. Oraingoz hor gaude. Aldatu dezakegu estrategia, baina oraingoz hor gaude. Orduan, debatean ikes nuke planteatuko taldeka egin behar da edo individuala. Orain biak egiten ditugu eta biak funtzio jakin batekin. Bakoitzak helburu desberdina dauka, ez? Eta hori da, baina periodizidadean kontuan eta aintzat hartu behar dena hori da. Aurten badauka banakakoak Araban funtziorik, ba, igual erabakitzen duzue baiet, orduan aurrea. Ez daukala erabakitzen baduzue, ez da ezer pasatzen, taldekako egin. Bueno, nik uste dut, funtzio oso ezberdina dituzela bi txapelketek, baino heltzen dietela biek gure bi puntu beroei, ez? Bata, herrigintza ikuspegiarekin garatzen da gehien bat, ez? Ekosistema sortzea du helburu. Behar bada Gipuzkoako herri artekoak ekosistema aktibatzea eukiko zuen helburu eta zenbait utxune ba, kompletatzea, ze ekosistema existitzen zen. Araban guzti zerdalguneko helburuetara egokitutako txapelketa bada eta ekosistema existitzen ez den herrietan sortzea du helburu. Eta ekosistema bersolaritzarena eta ondorioz edo albo mesedetan edo eskutik helduta euskararena. Alegia, behar ditugu entzuleak, behar ditugu bertsolariak, behar ditugu gai jartzaileak, behar ditugu pertsonak bertso sorta bat egiteko prest daudenak eta aterako direnak kantatzera, eta bertso sorta hori buruz ikasiko dute herriko guztiek, eta izango da kantu berri bat. Hori guztia da ekosistema bat sortu behar dena, ez? Eta horrek nik uste dut ekartzen dituela ondorioak, bi urtez behin garatzen duen ekosistema horrek, herrietan eta hirian, igual ez hainbeste hiria handia delako, ez da hainbeste nabaritzen, diluitu egiten da, baina ondorio nabarmenak dituela euskararen ekosistemarako. Eta gero, banakako txapelketak eta honek ere, ba, lagundu digu, orain dela 30 urte existitzen zen gauza batean, eta da, erreferente lokalak, herrialde mailako erreferenteak sortzen. Nik uste dut gaur egun, bueno, guasi ginenean erreferenteak ez ziren herrialdekoak. Ziren Iturriaga eta Elortza eta Maia eta Maialen, ez dakit, ez? Baina gaur egun hasi diren gazteentzako, ba nik uste dut Manes referente badela. Esate baterako edo Binazper referente badela. Eta referente horretan
ez dakit, dimensio horretan gustora daudela. Eta, bueno, horrek esan nahi du, asko horreatu dugula, ez? Edo ez. Euskal Herria non gelditzen da hor, Oiane? Eh? Non gelditzen da hor. Nik, hain zuzen ere... Bueno, igual manez, referente bada Euskal Herrian, ere bai? Hori, bueno, baina, ba, igual, lortu beharko dena da... Ez txapelketan, baina... Ah? Baliatu beharko da modure bat, edo bilatu beharko da hori lortzeko ere. Hau da, nire ustez, planteamendua eredugarria da. Zaila iruditzen zaidan bakarra edo eztabaidagarria da kanon periferia hori esaten dudana da. Arabak lortu du ekosistema bat bere burua elikatzeko, pozik bizitzeko, aurrera egiteko, bertsolaritza askoz modu sanoagoan bizitzeko, baina Euskal Herriarekin daukan harremana zer da? Osa, eta Euskal Herriko bertsolaritza... Bueno, baina hori eskursio batzuk antolatzea da, ez da txapelketari behar. Ah, bale, bardoan, justa Bizkaiko Foro Aldundiak egin txersoko bideiak. Galdera badagoan atzean, Ruen, eskatuko, ja, barkatuko diazu, baina bost minutu galditzen zaizkigu, osea que... Niretzat? Ezagutzen zaitugu. Ja, zuretzat, ez bota galderarik, eh? Galderarik ez. Ah, bueno, ez da, bai, ez da, autoluzimendu, ez da galdera, baina... Ja, ja, bai, nik uste hor, bueno, sabik, oain aipatu duen hildotik, ba, kanonak, eta nik uste nabarmena dala, araban beste kanon bat dagoela. Ez dago herrialderik Euskal Herrian, hain gutxi saiatzen denik, bertsolari honik, ona, esan dut, ona gara, eh? Baina egia da, osea, konforme gaude gure txikian, gure oasi honetan, gure betiko bertso saio eta gustora gaude. Eta nik uste dut hori, batzutan pentsatu dut, %80-ean oso ondoari garela, eta ez diogula inoiz utzi behar onaino ekarri gaituena egiteari, ba, ez diogula inoiz utzi behar, baina baita ere, agian zergatik ez, ba, nahi dutenekin, ba, zergatik ez sortu, ba, demagun 12-13 urte dakaten ume batzuekin, asko nahi dutenak bertxotan egin, ba, beste bertxo eskola bat daukatenaz aparte adibidez, ez? Eta baita ere uste dut Euskal Herrian asko dagoela baita ere Arabatik ikasteko eta ez da orain, ah, ez auto ez, baina Euskal Herrian irutik bat da euskalduna. Eta hori da askotan ahazten dan gauza da zergatik, ba bertsoa eroso bizi izan dalako leku batzuetan bere inguru euskaldun horretan. Hau da, ez dugu aleginik egingo agian Zarautzen erdaldun batzuen seme alabak o eskola batean orain ja segurazko de eredua da dana, ez? Baina atzo goizera arte egon dira B ereduko eskolak eta A ereduko eskolak herri euskaldunetan ere, handi xamarrak izan badira. Eta orokorrean beste herrialde batzuetan ere, osea, Gipuzkoan bertan baude erdalguneak, Nafarroan asko, Bizkaian asko, eta uste dut askotan hori ahaztu dela, eta Arabak badu zer erakutsia zentzurretan, eta nahiz da Xabik aipatu duen, ba, Euskara ez dela helburua, eta hori egia da, baina baita ere bada helburua, ez? Behintzat, Araba bezalako leku batean, orduan nik uste dut, zergatik ez dan sortzen hiriburu, beste hiriburuetan hainbeste ez dakit, baina Gasteizen... Ni horrekin ados nago, ez zu gimnasiora joan zaitezke gehiago ligatzeko helburuarekin. Baina benetan arazoaz, ba, kiloak galtzera, tonifikatzera, muskuluak nahi duzuna. Bertsoskola gauza bera, zu joan zaitezke euskara hobetzeko gogoarekin, baina bertsoskolaren helburua ezin da izan euskara hobetzea. Zeharkako 10. nahi baduzu, baina izan dadila bertsolaritza ezagutu, bertsolariak, bertsotan ikasi, benetan helburu hori. Eta soilik helburu horrekin bertsoskolak izango dira, euskararen normalizaziorako gune iraunkorrak. Bai, dan, barkatu, baina da, hori da ikaslearentzat, guretzat bada euskara, da, bertsoskola bat jartzen dugunean gaubean, ojarri nahi dugunean, da besteak beste euskara indartu nahi dugulako. Osea, esan dut, arrazoi emate dizut hori umearen ikuspuntutik, ba, bertsoskola ezin dela izan euskara reforzatzeko leku bat bere begietan. Bai, guk egiten dugu agian baita ere albo asmo horrekin, ez? Alare, nik behira, noiz behik galdetu izan diatenean Andoni, ze ekarpen egin diokik bertsolaritzari, eta nik beti esaten dut Amurizaren ekarpena nabarmena diala, Maialenenak, nik egin dudan ekarpenik handiena bertsolaritzan izan dela Maitik Altxa eta Zutik Poteatzea. Alegia, sozializazioa.
Eta gogorazen nahi, seguna zein izan zen. Niko eta 6-7 urten euskan garaian, oso ohitura bakarra zen bersolarietan, da zen saioa egin, gero toki jakin batera joan, mai baten inguruan eseri, 6-7 ezagun betikoak, eta mai hartan eserita, oso herria zerbitzen, baina oso bakarrik. Eta ni aspertu iten nintzen. Eta orduan, behin, kasualidadez, Gasteiztik Matxinbentara joan, Matxinbentan saioain eta betiko Azpeitiko tabernan, betiko maian eseri ginenean, sei bersolari eta hiru lagun, nik alako batean iraultze ginuen, jaike initzen, beste bi bersolari konbentzitu nitun, autoan neuzkan Gasteizko inauterietako hiru mozorro, eta mozorroa jantzita tabernaz taberna ibili ginen. Ejemplua da, baina esan nahi dut, erdalguneetan sozializazioa berezkoa dela. Inorrez zitzaigun etortzen beraz gu joaten ginen. Eta hori euskalguneetan ezan hori gertatzen. Eta nik uste dut erdalguneek eta erdalgunetako bersola eskolek zerbait aportatu baldin badiote hori izan dela. Sozializazioa erten eta beste bat geha. Ez geha jaialdia bukatu eta betiko tokian elkartzen dian sei bakarroiek. Tartea daukagu azkeneko osnarketa bat norbaitek egin nahi badu, baina bat, bukatzeko. Ez dakit publikoko norbaitek edo maiko norbaitek bukatzeko, ausartuko da bukatzen. Bertzotan bezala azkeneko puntua nahu. Nor bukatuko du? Bai, ez, bueno, konklusioa ez, baina, bueno, burura etorri zaidana, Ruben, bain itzegin duzunean, egia da estrategikoki, ba nahi dugula, ba jende hurbildu eta ondo pasatzea eta bar da bar. Baina bueno, Rubenek esan duenaren aritik ni beintzat bat nator, ezta. Hori ere ezin da izan korse bat, hau da. Jo, eta gazte batek nahi balin badu benetan pres baldin badago lana egiteko, ez diogu eskaini behar goi mailako prestakuntza bat, ni horren aldekoa naiz. Hau da, ez orokortu hori, baina kontxo, detektatze balin badeu, baten bat, igual planteatu behar dira, gauzak beste modu batean, igual horrekin o bizpairurekin, eta ez diluitu beste, bueno, hori da, danak gimnasiora ligatzera, bai, baina igual bat juten bada, gero olimpiadetara juteko, zergatik ez dakit nire, ni bat nator horrekin, ni, dakit, ja bukatu nahi behar zuen. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko denei etortzagatik, eskerrik asko izlariei. Nik uste txaloa merezi dutela, ze... Alegina luzea izan da.